Ez, bat ere ez, nik uste dute hartzen ari diren erabaki guztiak hartzen ari ditu gobernuak edo parlamentuak, eta hori azken finean da herritarrek aukeratu duten parlamentariak eta gobernuak, eta hartzen dira erabakiak ez kontuan izan da botere ekonomikoa edo botere ekonomikoan interesa, baizik eta estatu osoaren eta herritar guztien interesa.